autopistako atsedengunean aurkitu nuen Gabriel McCarthy, eta berehala ezagutu ninduen. Good morning, Paco, esan zidan adeitzu. Nora zoaz, McCarthy jauna, galdetu nion. Aberrigunera, baina ez dakit zein aukeratu. Izan ere, euskaldunak laletxe zarete, jangoikoa bezala, leku guztietan egon nahi duzue. Bai, leku guztietan eta ibili eginda inonez. Zer esan nahi duzu? Perfektua da Aberriguna Iruñan eta Bilbon kokatzea. Nafarroako erresumaren 2 puntetan, osotasuna erreibindikatzeko. Ez, McCarthy jauna, ez duzu ezer ulertu. Beraz, ez da adostasun bat egon Euskal Herria maite duten bi alderdi nagusien artean? Ez, alderantziz, ezertan ez dira ados jartzen. Oh my god, orduan bai esenplu kaskarra ari direna ematen Euskal gizarteari. Hala da bai, gure zatiketaren eta fragmentazioaren ispilu dira bi alderdi horiek. Baina, noizti zaudet horrela? 5 urte, gutxi gora bera. Oh my god, izan ere, euskaldunok beti zabiltzate errekorra gautzi nahian. Ez alduzu ikasi herri menderatuen lezio printzipala. Ez dut uste, zein lezio da hori? Bada, arazo nazionala daukan herri batentzat ezinbestekoa dela lehenengo arazo nazionala konpontzea. Begira, gure bi alderdi nagusiak Espainiako hauteskundetan lortutako diru apurren borrokan dabiltza oraindik. Baina zer diozu, harritzen hauzu? Begira, PNV alderdi regional hutsa bihurtua dago. Euskal Herria dionean ere autonomia erkidegoa baino ez dauka buruan. Horregatik deitzen da Partio Nazionalista Bizkaino? Ez, ez dakit. Badakizu nola titulatu zuen eure egunkariak Urkulluren lehendakari izendatena. Urkullu fue investido lehendakari de todos los vascos. Oh, zein zirraragarria, espainol Cervantinoan. Beraz, iparraldeko eta Nafarroakoen lehendakari ere bada? Ez, uztagun hori. Eta ezker abertzaleak osatzen duen mare magnum hori zertan da? Orain uste dute autonomiaren bidez independentziara irits litekeela. Begira. Eta indarra duten herrietan hitz egiten da independentziaz. Zeren 2 urte daramatzate. Egingo zuten lan ideologiko bat, pedagogia apur bat. Ez, zaborraz hitz egiten da. Zaborraz? Eta ze ikusi du horrek independentziarekin? Ez dakit, baina begira. Nik independentziari buruzko liburuak idatzi dut, eta aparte novelak eta poema liburuak idatzi ditut, baina zaborrei buruzko bideo batean agertzeko proposatu ziaten. Ez alda arraroa guzti hau. Bai, oso arraroa, bai. Baina erabakitzeko eskubidea badute herritarrek. Zabor kontuan ez, hori independentzia lortzeko erabili nahi dute. Baina zer diozu, my friend, galduak zarete. Erabakitzeko eskubidea da, menderatzailearekin negoziatzea nola askatuko zareten haren mendetik. Nahaztuko zaituzte, negoziazioa mai ezinetan murgilduko zarete, beto eskubidea izango du beti zapaltzaileak. Frantziak Espainia okupatu zuenean 19. mendean, Espainiak ez zuen erabakitzeko eskubidea erreibindikatu. Ez da Frantziak ere Alemaniaren mende zegoenean. Uste duzu Alemaniak Ingalaterra inbaditu balu konsulta bat egingo genuela, ea bere mende jarraitu edo ez erabakitzeko? Mesedez. Gu horretan gabiltza. Euskaldunoi estrategia bat falta zaizue. Bai, estrategia eta 2 tornillo. Autoa izorratu zaizu? Berdin dio McCarthy jauna. Erabaki duzu zein alderdi egunetara joan? Buf. Gauza nola dauden ikusita, uste dut mendira joango naizela. Ondo ingo duzu. Goodbye, Mr. McCarthy. Entzuten ari zara, Hor dago Navarra. Hor dago Navarra. Alabedi irratia.